Araua argia da teorian. Norbere herriak 5.000 biztanle baino gehiago baditu, ordutegi mugatua du herritarrak pasioan edo kirolean aritzeko, eta ezingo du herritik atera. Baina errealitatea zailagoa da, batez ere dentsitate handiko Euskal Herrian, nun kale batzuetan ezkerreko atariak herri batean dauden eta eskuinekoak beste batean. Zer egin orduan? Askok egin diote galdera euren buruei, atzotik, Gorliz eta Plentzian, esaterako. Plentziak 4.300 biztanle inguru ditu, eta herritarrak nahi izan duten orduan atera dira kalera azken orduotan. Hondartza partekatzen du Plentziak aldameneko Gorlizekin, eta itsaspaseoa eta bidegorria. Baina ibiltzera ateratzen diren plentziarrek, mezu honekin egiten dute topo bidearen erdian. Gorlizera heldu dira, eta ezin dute pasean jarraitu. Gainera, Gorlizek 6.000 bat biztanle ditu, eta han mugatuta dago kalean ibiltzeko ordutegia. Gorlizko udaltzainek jarri dute mezua, eta baita kontrolgune bat bi herrien arteko mugan. Madrilen pentsaturiko erabakiak, Gaztela Zabalerako balioko du agian, baina halako egoerak sortzen ditu Euskal Herri txiki eta trinkoan.